askotasunari helduta, Mi parto robado liburua idatzi zenuen, argitaratu zenuen 2023 urtean. Bertan, esan bezala, lehen semea zer diretzerakoan jasan zenuen obstetrizia indarkeriaz hitz egiten duzu, eta jakin nahiko nuke eta pixka bat azaltzeko zer dan biolentzia hori, eta zer gertatu zen, pixka bat, hain zuzen ere, suposatzen dut delako, idatzi dezula hori ezagutzara emateko. Bai, indarkeria obstetrikoa edo gineko-obstetrikoa da prozesu erreproduktiboei edo ginekologikoei lotuta dagoen indarkeria bat. Indarkeria matxistaren barnean sartzen da, sistematikoa da, hau da, emakume izateagatik gertatzen zaigun zerbait da, ez garelako lehen mailako pertsona, baizik eta bigarren mailakoa gara, eta da, guri nola begiratzen zaigun horrek baldintzatzen du nola tratatuko gaituzten. Ez gaituzte hartzen pertsona erabakitzeko ahalmena duena gisa, askotan infantilizatu egiten gaituzte, kasu asko daude non galderak bikote gizonari egiten zaizkion emakumeari beharrean, eta indarkeria horrek hartzen ditu bere baitan praktika fisikoak, interbentzioak batzuetan beharrezkoak ez direnak eta beste batzuetan justu kontrakoa, beharrezkoa etzen interbentzio bat ez egitea edo ez egitea. Eta baita ere, jazarpena, mehatxuak, koakzioak, engainua, hau egiten ez baduzu zure haurra hilko da, eta ni topatu nintzen horrelako egoera batean, lehenengo erditze horretan, indartsu, haurdunaldi oso on baten ondoren indartsu, ilusioz iritsi nintzen erditzera, eta jasan nuen indarkeria honen alderdi guztiak, nire haurra ondo zegoen, ni ondo nengoen, eta hala ere indukzio bat inposatu zitzaidan, haurrari zerbait gertatuko zaio, hau orain egiten ez badugu, naiz eta aitortu zidaten sistemaren arazoa zela, beraiek goizeko 4etan ez zutela indukzio hori hasiko, hau da, jartzen ari zara zure ordutegiak nire gorputza eta nire haurraren osasunaren gainetik, eta indukzio horrek amaitu zuen beharrezkoa etzen zesarea batean. Zesarea hori ere inposatua, mehatxupean, tratu txarrarekin, eta gainera, kirofanoan nengoen bitartean jende asko zegoen hor, klase magistral moduko bat izan zela sentitu nuen, ni erabat kontziente nintzen, haurra eraman egin zuten niri erakutsi gabe, eta horrek sortu zidan estres postraumatikoa. Hau da, gerran edo atentatu batean egon den pertsona batek jasaten duen trauma berdina. Zergatik garatzen da horrelako trauma bat horrelako momentu batean? Oso zaurgarriak garen une bat delako. Zure garuna aldatzen ari da, justu momentu horretan, zure ardura, zure gorputzaz gain, zure haurraren osasunaren da, eta horrelako inpaktua daukate momentu horretan gertatzen diren gauza txar horiek, mehatxu horiek, beste momentu batean agian aurre egingo zenuten egoera horiek, non bizitza erabat deseraiki zaituzten. Nire prozesu luze bat izan da honi izena jartzea eta baina ni atera nintzen kirofanotik eta 4 orduz bananduta egon ondoren haurrarekin gurasoak ikusi nituena, nire gurasoak ikusi nituena lehenengotariko gauza bat esan nuena izan zen nik ez dut ezer sinatu. Nik aginak kentzea behar baldin badut, baimen pila bat eman behar ditut, baina sabela aldez alde ireki eta aurra ateratzeko nik ez nuen inolako baimenik eman, eta horrek eraman ninduen eta pixka bat aurreko nahia horrek ere eraman ninduen prozesua judizializatzea. Nik nahi nuen aitortzea egin zitzaidan hori ez zela egin behar eta ez zirela moduak. Batez ere, niri ez dit inork erditze hori itzuliko, baina batez ere gertatzeari utzi ziezaion. Ze hau sistematikoa da, egiturazkoa da, eta estatuan dauden estimazioetan 40% inguruk jasaten du erditzean bertan indarkeria obstetrikoa. Beraz, ez da zerbait anekdotikoa, ez da zorte txarra eduki nuena, gertatzen den zerbait da, eta prozesu judizial horrek eraman ninduen estatuko bide guztiak agortu eta Nazio Batuen erakundera, Nazio Batuen erakundeak arrazoia eman zidan, eta estatuak ez du ebazpena bete. Beraz, momentu honetan, berriz ere, prozesu judizialean gaude, bi bidetatik, batetik Nazio Batuen erakundeak esaten delako indarkeria obstetrikoa jasan nuela erditzean bertan, eta hori osasun sailari dagokion erantzunkizuna da, eta bestetik diskriminazioa jasan nuelako prozesu judizialetan. Genero diskriminazioa emakumea izateagatik. Ze epaiketan beran, estereotipo berdinak agertzen dira, zuk ez daukazu arrazoia, mediku batek beti edukiko du zure gainetik, eta orduan, bi prozesu horietan, indarkeria instituzionala 2 aldiz jasan arren, orain ere nik uste dut 3. jazarpen bat dela, Nazio Batuen erakundearen erabazpen bat eduki. Munduan 3 bakarrik daude,
gai honi dagozkionak, eta 3 estatukoak dira, eta ez betetzea. Orduan, prozesu horretan gaude, 12 urte beranduago. Hori esan behar nuen, hau da, noiz erabaki zenuen prozesu edo gertaera hau, violentzia hau, judizializatzea? Erditze ostean, berehalakoan, ze urtebeteko epea dago prozesu hau judizializatzeko. Epe bat zegoen? Bai, emakume gehienak konturatzen direnerako edo gai direnerako berandu da. Proiektu hau, dagoeneko aipatu duzu, feminismoak ere gurutzatzen duela, ez da, ze garrantzitsua da, zuk esan zenuen, ez da, erabaki hura hartzetik, sabeletik mundura ere hori nabarmentzen da, ez da? Bai, iruditzen zait, ez baditugu gauzak feminismotik egiten, hobe dela ez ezer egitea. Bestela, beste toki batean kokatzen ari garelako eta horrekin aportu behar dugulako. Eta noski, horrek ere azkura egiten du, ez? Zuk aipatu duzu aitak, ez? Eta aita bati esaten diozunan, aizu, eta noiz garbitu duzu komuna azkenekoz, batzuk erasotuak sentitzen dira, baina eske agian zure bikotea titia ematen dago eta zuri komuna garbitzea tokatzen zaizu, ezin duzulako titia eman, ez? Baina, karo, nahi dugu bakarrik gauza onak. Hortaz ere hitz egin behar dugu, ez? Eta ama askok sentitzen dute, feminismotik datozen ama askok sentitzen dute, ama izan ondoren ez daukatela tokirik. Ez dakitela feminista izaten ama izan da, ama izatea erabaki dutelako, ez? Eta hori iruditzen zait oso arazo handia dela. Hortaz, Amatasunak podcastean pertsona desberdinekin hitz egin izan dugu, eta guztiak ados daude, ez? Ama eta feminista izan daiteke, ez dira eskluienteak, ama eta feminista asko gaude, bakoitzak gure erara egiten ditugu gauzak, baina egunero saiatzen gara mundua aldatzen, gure hazkuntza horretan azitxoak erneiten hurrengo belaunaldiak beste modu batera izan daitezen, ez? Eta orduan, niretzat oso mingarria da entzutea ama batzuk sentitzen direla feminismoak epaituak, ez? Claro, eske titia ematen balin badezu zer nahi dezu. Edo, claro, eske biberoia ematen balin badezu hori kapitalista da. Eta, noski, berdin du zera bakitzen duzun, epaitua izango zarela, ez? Jolin, utzi ditzagun amak pakean, mesedez, nahikoa egiten du kuleroak jantzi baditu. Hori, eta ez baditu jazten, eta buruan jazten baditu ere, ongi dago. Ongi dago. Osea, ez diogu egunero eskatuko kulero garbia jaztea, ez? Orduan, goazen saiatzera benetan balioa ematen, eta nire iruditzen zait, ama sujetu politiko bezala ere aitortu behar dugula. Beste sujetu politiko guztien maila berean, inondik ez gainetik, baina egia da, behar desberdin batzuk sortzen direla bizitzaren etapa horretan eta garrantzitsua dela horietaz ere hitz egitea, noski.